Kaixo lagunak, dantza martxosoak gustoko dituzue? Hemen, gurasoek, seguru hori primeran ezagutuko duten dantza. Rock and rolla. 50 hamarkadan du jatorria rock and rollak. Gerra osteko urteetan Ipar Amerikar beltzek nortasun propioa zutela erakutsi zuten musika eta dantza honi esker. Geroago etorriko ziren arraza ezberdinetako gazteen nahiak. Gurasoengandik banatzeko nahia, errepresio sexualari ezezko oihuak, guztien nahiak asetzeko lokarria rock and rolla izan zen. Janzteko, pentsatzeko, bizitzeko, sentitzeko eta batez ere inposatutako arauak apurtzeko garaia zen. Erregea Elvis Presley. Ona hemen rock and rolla. Azteko, eskubildo hanka atzera eramango dugu. Atzera, zapaldu, zapaldu. Eskubia, zapaldu eta ezkerra zapaldu berriro. Bat, bi, zapaldu. Zapaldu, eta bat, bi, zapaldu, zapaldu. Oso ondo. Bigarrengo pausua. Diagonaletik hasiko gea. Eskubiarekin, zapaldu, zapaldu berriro. Atzetik, zapaldu, zapaldu. Atzetik, zapaldu, zapaldu. Eta azkena, atzetik, zapaldu, zapaldu. Eta bukatzeko buelta oso bat. Emango dugu ezkerraldetik oinarrizko pausuak dantzatzen. Ikusi, atzetik, zapaldu eta bigarrengoan, atzetik, zapaldu, zapaldu berriro. Atzera, zapaldu, zapaldu eta bigarrengoan, atzetik, zapaldu, zapaldu. Eta orain, hirurak elkartu egingo ditugu. Lehenengoa, diagonaletik hasiko gara. Diagonalera berriro, orain atzera, bat, bi, zapaldu, zapaldu. Atzera, zapaldu, eta orain buelta emango dugu. Bat, bi, zapaldu, zapaldu. Eta orain, hirurak elkartu egingo ditugu. Lehenengoa, diagonaletik hasiko gara. Diagonalera berriro, orain atzera, bat, bi, zapaldu, zapaldu. Atzera, zapaldu, eta orain buelta emango dugu. Bat, bi, zapaldu, zapaldu. Orduan, orain, dana azkarrago dantzatuko dugu. Erritmora. Zazpi, ta, bat, bi. Bat, bi. Atzera. Bat, bi. Atzera. Buelta osoa. Berriro. Diagonalera. Akabo. Rock and roll doinu ez txundituta? Urrengo bideoklipean Elvisek ere gaur ikasitako pausuak dantzatzen ditu. Ia da, dantzatu etxean. Aio!